gehiago. Egin bar dut kaka. Ni bakarrik ganeongo naizela uste dut. Ni eske utzi behar diazute hor onduan, ez hemen. Ai, muritzen ari galtza, Tenengoak heldu da bidoia lapurtu. Zabituko zait hilabete bat hau azal. A ver, Ingo, zertarako hartuko duzu ate hori. Pesatzen duen kilo. Vale? Atea ikusten badot como las bebidas. Ja, atea, tío. Ah, puta! Oen compartir, ¿no? Me digo yo. Ez tapate. Daukat asmorik nire lekua usteko inori. Hemen jun nahi dut, nire etxera bueltatu nahi dut, jazta. Nire bizitza eukitzea, jazta. Trukea gengo dugu honekin. Venga, jolastuko da. Biri. Zabola bat honen truke? Atea betik, abe. Ya, Mikel en forma. Mira el bichito, joder. Hau, pakiño! Bazeuden ordu iristeko hieke, Eta! Egun onda no, Jongitorri? Bueno, Kaio muerton aurkitzea eta izenak esaten bezala ez honik ekarriko, bale? Garrantzitsua da, kontun izatea, bikoteka inbiozuela lana, bikoteka irabazteala eta bikoteka galtzen dela. Zara jora igon eta lehenengo kanpai hori joten damena izango da gaurko bikote garaie. Irabazle bat daun bezala bordai hontan eta egongo ian guztitan, galtzaile bat ere egongo da. Serio hartu, zuzenian etxera jongo da, gaur galtzen duen bikotia. Aurrea! Gogoratu, sokak ondarretatik biztan daudela ikustegia, bale, kanpotik? Pasase! Kanpotik! Asai. Kanpotik esaten dute ikusten dela harria eta soka. Koina! Ni paga. Ja. Ni paga. Hortik dago! Bai! Ondo inge, lanona! Xavier, behar dator! Gutxiago eskuman. Eta gero solte. Eso yukatu. Vale, nago izaten ondo. Hartu biak, more! Hartu biak! Venga, Juanito. Hartu biak, pita! Oso ondo, more! Pita! Ezin da muitu, esan dugu harrik ezin alatera, ezin dugu muitu. Leirau iazu, favorez. Sokak atera leizke, harri ezin zan muitu. Oso ondo, more, venga, aurreti zuz da, venga, segi hor! Guazen, hartu arnaz eta gora! Isua deko, Indarra bukautala! Ez! Zokara! Bakarik zokara! Ez pase, arnezetik hotzia! Hotz! Mírame! Barrai horiek demostra guain, Naroa, Andoni, bi azkenak zeate, Azkenak zeate, Zabata! venga! Biotako bat bestela etxera doa! Ja, bezenengo dugu! Naroa, harria, Ezin da harria, atera! Oso ondo eta salto txikitxo bat! Hostia! Ei! Pitan! Oso ona, tio! Hore, abordaieko garailea! Garridorekin batera oso ondo zorionak, mutilak! Alantza izpiri peuken, lehorreratzik berak, argi eta garbi latze gure naufraguai, abenturik gogorretik jungo dala, baten batek, oporreta etorrela pentsa barren. ¿Qué haces empujándome? ¿Qué haces empujándome? Lander! No, benetan, ya está, ya está. Asko sentitzet, ya está. Lander, kaixo, ez Ai, benetan. Torri nire, Ez. Benetan, utzi. Uste duten dela itxakia, ze utzi... Zema gu, geneukan gure Nei egoera kampamentua. honek, benetan, aitzaki hau gehiago lotza emateit. Nik uste zuek, berez, barra bila bali mazkazue, eukin berko zenituela, eukien bezala proba horiteko, porque oso ondo indezue, baina eski aitzaki bezala jartzia hau, ez? Eta besta, nahiko lotzagarriz, Beraiek, ez dute, Ez. hombre, no. Bakoitza beren bikote beran baltza montau, eta arraunin, turura, junberko xase. Da, antxik usiko hau zara, elkarrekin. Handik. Dana, ala, mazta ikusgarri besain arriskutsuak hau. Bikote bakarra izango da garaie, baina beste multurrin gelditzen dana. Venga, ya vale. Vale. Harri puta bat ate dut aurka, poizki? Nik ez dut harria atara. Ez, harria ezin dago mugitu. Ez, esan duzue, harria ezin dago atara, besteik ez. Ordu. Lehenengo hor, buen mila buelta bat ditut,
ez da gizema talde esketxean izen bera, ja, 3-4 ja konortea gazten dut. Konfiantza edukiko duzu zure buruan. Impotentzia izen da, Juan saiatzen zala, Nava saiatzen zala, ezin zala igo. Gracias. Ikusi dira arrotxoak, garaiz. Irabazia gaztaun bezala galtzaile batzuk behar ditxeu. Ongi etorri paradisua dirudien gure infernura. Naufragoak! More, abordaieko garailea! Garridorekin batera oso ondo zorionak, mutilak! Zorionak, bikote! Oso ondo! Lehenengoa izan zea, lehenengoa. Hor negarrezia, soka aurkitzeko. Lehenengoa izan zea. Lehenengoa izan zara. Konfiantza edukiko duzu zure buruan. Harria te dut nerekin. Ja, ikusi dut, eta gainera, egon esaten, harria ezin ikatera. Bai, barekin, ez que ezin soltatu. Ja, ba, Akorron beste bat. Vale, tranquil, estás eso. Puta madre. Alice Osuna, egon da oso ondo, vale? Venga, ya vale. Vale, ya está. Behi potentzia, tío. Vale. Puta, harri hosti hori. Ez da gizema talde esketxean izen bera, ja, 3-4 ja konortea gazten dut. Harria... Osea, ezin nuen harria askatu, harria atera dut. Osea, negatik egin dut, pero... Kendu, zaitez! Bueno, etorriona. Hostia, puta. ¡Hostia! Estoy mareado y se levanta. Zara la hostia, tío. Hostia, puta more. Hostia. Nik harria mugitot ez dut atara, eta da esan dutxean alurrerik. Nik ez dut harria atara. Ez, harria ezin dago mugitu. Ez, esan duzue harria ezin dago atara, besteik ez. Orduan. Berako txapuza. Lehenengoa izan zara. Bizok hartzen baina. Baina gero ze. Ez nago negarriz. Atera ditut bisoka uretik eta esan dut. Andreak flipatuko duze. Ez da, osea, benetan ez da nire punturik fuertena. Baina arro, esan arro zauzela. Bai, emo dana, postena zemoten guztiaz, da pentsau izanat que podia, baina hau gogorra baino espero. Eta ez gai bilitxarto. Ez, ondo gogoa. Bigar, elduza, igo dienak eta gero zu, geratu za. Zu igo saltuen, eso es así. Eta oin basilauko txue beste bisek, aurkez da basilauko txue, zu izilik onartu egiozuna eta listo. Zumaka hostia. Venga, ba. Bai, pasatuko zitela, bino, joder, guai maten dit impotentzi bat izugarria, tio. Venga, ánimo, vale? Venga. Bueno, a ber, baten bategu baino okerrago egin duen. Ikusi duana ez dut hartu zoka, bueno. Bestela da, gauz, 3 bikote berdin, Egon dira 2 bikote ez dabela sokarik hartu, ba, bueno, bastak ikuste gerratu ban. Igual nino akalera trampa egitatik, ba, trampa ez dira. Ez oso trampa egin, gaina abisu bat izan da, eta listo. Gago, indira. Un beso. Maite du, negarri doi. Daukal neskalaguna, baina hau da nire bigarren neskalaguna. Egun guztizen emoten tabarra neskalagunegaz, ikusteko. Zer, etxera jun behar naz trampa egitarren? Zein gogote? Egoteko las. Abisua izan da. Listo. Arauak ondo esan dira. Bai, baina ya está, arauak ondo esan dira. Listo, eta ya está. Abisua izan da, punto. Esa zerretuta, ya está. Ez da, zerretuta. Lasai, joder. Izan da, niretzako izan da puto desesperantia. Egotia, uretan hainbeste denbora bueltaka, zogatuko hau ezinik, eta gero bizkorra helduja, zogia nahiko ondo sartu da, eta gero hori izan da impotentzia Soy un paquete, tío. Ya está, ni más. Txarra naizela, ez dakit buseatzen, eta... Ze bat zaizun ematen, ya está. Bueno, Bueno, batzue gauza batzuk ondo ematen zaizki eta besteik beste batzuk.
Azuro justo buzeoa ez, eta lehenengoa eta justo buzeoa tokatu, ba sorte txarraki dugu horretan. Ba, orain ikusi nahi du Lur eta Inigo, ze asko hitz egiten dute eta a ber zer esan nahi duten orain. A ber, ze froga baino lehenago, ze Iban More eta Garrido, ze orain zer egiten baduzuen, asko hitz egiten duzuen, eta begira, non gauden, irabazi dugu, eta bera zer esaten duzuen orain, a ber. Gu ez dago demostretan hitz egiten, baizik eta hitzen. Así que ikusi da lehenengo frogan, ikusiko guztizek, a ber, zer handi pasan. Hori, egiz esan nire aldetik esanen bideo eta purbak eixa espero neban. Agian arrozea ekozu. Ma esen erresa, pasatzea soka. Igerri da, indarra sekona pasatzen zuela. Haba, zuk esan duzu nahiko abil esazela, igoten. Hasiera-hasian esatut eta ez duzu uste aukerak eta ez tala izan zuzenena. Izen da. Legun dana, semot dana, igote izan duten dana, da beste baten barriro dana mongot, hori barriro jartzen ustezu, saiatukot, da dana mongot. Ez zu bakarrik, bakarra igo da. Guri pasazio dukenek nik hartu izkiaten sokakin, Ainoa ez duala iristen. Bilek motxak hartu ditu. Jabata, zer moz ikusizu? Berak alduena egin dau, eta jazta, ezin dut txeterari zebez esan. Badakit dana eman delako, negoen tokitik, aixak... Vale, kaixo, graziak. Garrido, More. Zer, ikusi dira arrautxak, ala ez? Bai, baina ondo, esan eta hin, ez? Bale. Ikusi dugu horrela, bat, eta pelo, zer egingo dugu, saiatu gara, lortu dugu, eta, bueno... Eta ondo atera da, ez? Bai. Bueno, ba. Oso, eskerrik asko. Joseba eta Unai, itxuraz oso gogorrak, gaurko egunin, hankamotz edo eserrestu zuen. Bueno, hankamotzez. Saiatu gara ondo egiten, baina soka esan ataraten, orduan. Ba, bueno. Eta hankamotz edo, baina trampak egiten bintzat bai, ez, Unai? Tramparik ez? Bueno, harria muitu de traumpa zan. Bai, baina zuek ez duzu esan harria ezin zala mugitu, esan duzu Bueno, nik uste eta argi grau dela, Bueno, vale. Betire tentsatzen jarraitze deu, proban jartzegea, baina bueno. Ez, argi dago, Lur, argi dago. Esan duzu harria ezin zala uretik atera, eta nik ez dut uretik atera. Da mugitu dut, askatzeko soka harritik, besterik ez. Bale, ondo, pentsatu, tentsature bai harila, eta bueno, beste batean akaso gaxiatatzen da, eta listo. Bueno. Eta alare, hitz egite deunean, ondo dengo litzake aurpeira behatzia, ez? Baina bueno. Bueno, ba, gaurko garaie, merezimendu osoz, bikote horri, zelan ez, nik txalo bat joko nentzan. Bakarrak. Zena, torrena. Sarixik usteko, ze gogoz edo zer. Bai. Zer nahi zu, hemen aurkitu, tapa irikitzakoa. Lehenengo, ur freskoa edo zeo zer edateko freskoa. Egarri. Baina pillo bat, egarri. Gero pizka janaria. Gireiko no, mutia, gireiko zue. Venga, zuek iriki. Zuena data. Atera gauzak. Eta proba danak ikusteko, zer da. Edan apurtxu bat ikusteko. Opa! Eman tragoa, Garrido. Ondo gurila, gira. Nahi zuea proba, apur bat. Nahi bai, baina ez esan dezue. Izotza eba da, Kontutan izan mutia, gau zeuek irabazi zuela eta zeuentzako dala bakarrik. Bueno, eta dakixo morun, garai baki hau zein dan, baina joko honen parte da eta galtzaile bat esan bideu zein dan. Bi bikote, baki hau ez dizena heldu arkure, eta eurape bakixe zeintzut izen, ba Andone eta Zurine, eta Jabata eta Naroa be esase heldu arku horretara. Zer esateko, Andoni? Zer gutxi. Buzeo ez da nerea, o apnea ditu den modun. Ia ito naiz pare batetan. Andoni galare sokan gainean eontzea, justo, Eta Zurine, aldrebes aukeratuko zenuten bikoteaz, ustezu hobeto ingo zenukela? Harro nago behataz, saiau da, ikusia saiau dela pila bat. Hori, gaizki pasadun puntu batera arte. Eta buzeo etzan berea, bagenekin, gaina esate genuen, honeatorri baino lehen entrenatzen ibili gehat, esate genuen, malo sea justo buzeo eta
beakin beharra buzteo eta justo, lehenengo proba eta kasualidad, bueno. Eta Jabata eta Naroa zuek be, Jabata, ez duzu lortu, bardin gelitxuaz. Bueno, bardin, ni pentseta bat ez. Guk behintzat kordela atera dugu, beraiek ez, ordu punto bat aurrerago geratu gara. Bueno, trampa, eurak ez da benein trampa bat be, hor tarteko gizue. Baina trampa hori be, gorriei esan. Eta nintzako ez da trampa, igual, oza... Baina horrek bisoka lortu dabe. Guk be. Gero, bigarrenakin. Ja. Bai horrengatik proba galdu aldezake, baina guk nik pentseta bat behintzat kordela lortu dugula, 2 zatiak lortu duguz. Ba, nik uste momentua iritsi dala, irabazia dazkaun bezala galtzaile batzuk behar ditxeu. Sokik ez ezute atera, Andoni eta Zurine, zue bintzat bat atea zue, modu egokin. Así que Andoni eta Zurine, zuen aventura hemen bukatzen da. Que se me agarren aizu. Bueno, nik bera ezagutzez, eta begon berekin. Osa, nik kriston pena emateik juteak, kriston ilusia ikustean, programak. Baina ez denai bera ere kulpable sentitzea horregatik, porque azkenen bikote modun etorri ginean, behai tokatu zaio justo buzteoa, ez zaio ondo ematen, zaio ba, punto, etxera eta listo. Aukeroketa horretan hobetu ikuste zuzu, egon bazine lehenengo fase horretan. Ez que baina ikusita inorrez dala igo, ba bai. Agian sokak lortuko genitun. Baina, klara, aurretik ez dakizu denokola geldituko zialapean igo gabe. Ba, bueno, abenturia hemen amaitzen da zu ontzako, abentura jarraitzen du, lehenengo pauso hori ja eindeak hau, eta hon, urrengo baten gau. Bakizue beste irla batera junbikoa zena, tururu irla izango dozue hor zain, heltzen da nantzako, lorreratze hori burutzen da benantzako, eta hortarako, enbiko zue, bakoitza beren bikote beran baltza montau, eta arraunin, turura junberko zase. Eta antxe ikusiko hau zabe, elkarrekin. Handik. Palmera bakarra daka, así que ikuste baizue lur pixkat palmera batekin, hoi izango da elmoga, bale? Así que danak martxa, bikoteka, baltxa ikera, bai? Pena bada, Pena bat. Posi gauz, jarraitzen dugu ez gajuen lehenguak, baina pena bada jentia joetia, eure doiez baina gu joen alginen. Osta libratu dugu, baina, bueno, libratu dugu hori da garrantzitsuena. Oin urrengoko frogan dena berriro eman, da jazta. Izango da, kompetizio bat, en plan, etxera joateko gaur ez, igual bi arduero bat zituko. A ber, nik uste dut ezetz. Osea, sin más naufragoak garelako, eta joan behar garelako ez dirla batera. Orain bai joan barko gara. Joan bar gara ara, baina ez dute azaldu, Pues, barkatxoa egin eta joan. Baina ez dute zer esan. Esan du hori, gure gauza hartu eta listo. Tururu, honekin akordatzen ez ni tururu horrekin, baina ez dakit ba, esan nahiko horrek. Nundon palmeratxo hori. Korrientin kontra jon berdeu. Da premioa, baina kastigua da, Cuidadela. No, men. Bueno, berri hau jakitean nola gatu zate? Ni oso triste, baina, bueno. Ni tristeago. Espero zen duten. Txeba. Ez du lakolta bat atera. Araztoa zen, ni ezin ez da jetxik, ez nezkizten. Bidikak ez diate ematen. 2 metro bakarrik zeuden, Andoni? 2 metro ez jaizteatik, Ez zenun ikusten bai edo bai inbertzen nula, kanpo batera arnaz hartu, zentratu, fum eta... Arroka, saiatu nahez, igotzen, dena egin. Iaia hor bitan oso gaizki pasatu. Gaizki ezin arnaz hartu. Balda arogeikin 2 metro, ez 20 zentimetro gorretan. Baina... Eta zeuk hor buelta egin emon da baina, hainkekin eta sokatik
Ezinen heltzen berarte, sokatik lagundute bez? Topatu dituan soka dena zeuden harrian lotuak. Mutur bat egongo zan, ez? Goraka. Harri guztitan zeuden soka guzti muturrak goraka zeuden. Goa, nik topatu duana, Zuri topatu zaizuna, justo ez. Zangoa, dakit. Ba, zuen abentura bukatu da, zuen txabalara juntzaitezkete, zuen gauzak jaso, así que animo. Juntzaitezkete zuen txabalara. Agur naufragak. Justua. Justua iruditzen zait, bai. Bai, bestik ondo ez debelain, baino hartuta zein gehiago indun, ihaketan, ba, bestik soka bat behintzet, bestik geizkin ere, bat behintzet lortu indebe, orduan justu iruditzen zait. Erabaki zuzenan, ere ustez baita ere. Ez da izan trampa. Bueno, gauza da, hau kalite bat dela bai, eta azkenean, pues bueno. Baina, bueno, nuk ez dugu, nuk normalean konpetiu egiten dugu, baina tramparik ez dugu egiten. Hemen bagauz aukerak eta ona izen dalako izen da. Punto, no hay más. Eta hemen be ikusiko da, ze ez dago esan danok helduko gaienik. Horbe, ojos, igual beste bat kalera, beste bikote bat kalera jungo da. Hemen Mikel jarriko da nire agindupean, ordi lagundu tiratzen. Mikel, lasai, kalma. Itxaron, eske Mikel da energia pura. Nau al borde de... Nada, se tenía de insolación. Gainera, irabazita baltsa baten. Irabazita hau egin, tu. Moske eta apurbet. Taska hau ez dugu, esperu. Azkenean zer, eta hori zer bingo dugu premiakin. Irabazten dugu tal, eta orain zer, horrekin nola eramango dugu, beste hiletara. Ez nasa llegeko, si emongo hipotermia ez, insolazioi bat, tu. Edango dugu zukua, pentsatuko dugu bizkatxo, eratuko naz hemen, bizera arte, tu, eitzen baltsa. Ni edango dut hau guztiz eta abandone guengo. Ni ara bizirik ez naz aiegetan. Barkatu baina ez more. Guztiak dauz berdin. Eta bueno, laganera honegaz, eroan behar bai, ez hon nago momentuen, beldurra dekoten gora guztian, ez dut ikusten hemen azpian da muerta, eta ikututen dozten zer gauza, muten dozten bildurpillo bat. Bakarrik noie, bai, bikotekako gauza izin zen, baina, bueno, ni aurpegi handia dela, hemen nau bakarrik, bueno, momentuz, nire lagun honekin, eta prez. Por fin, ikututen dut zehauza da, ez dakit zer ikutu duten, ez dakit berak ikutu dut zer ez dakit zer izin den. Ito gure jakin. Ai, berriro zer. Arriek eta zer gehiago dago gamen azpien. Na, osa, burbez loki, iten nazara eta hona korrika, egunero. Kirolarik ez duten ez egiten, eta nolguen ez hainen forma, behar dut tipo euskalduna eta preparaute. Tipo jadorrak, tipo indartsua, probetan laguntako. Creo que hacer esto azúa, sería matar. Aitona konta idazu, aizeak esaten duena. Berreu ditut, oza que... Ja, ez dekot lotxarik. Hila batera eramango nagoen horrazia. Se ipinten jata golan nulea, izerdiek ez da golan como un león. Que tengo peinado, ¿bitu? Nire estrategia duelo bat irabazteko, bueno, helduko bazan momentu, ingo nagoen despista, tipo... Eta hain dekot beste lagun berri bet, dela 6 hilabete edo lako zeutzen. Unai ditzen da, eta berak ez daki noala programara, abentura berrire. Eta banoa. Kaixo.
Eskatzen da noi apurtzu bete. Balu, lagune? A ber, topeta madoten norbait, egiteko zera gauza, kabaina edo lako zertzer, egiteko lo. Eta Jana eta ura beharrezkoa denez, egin barko dugu lan, bai. Ai, bari. Jazta, deskantzo egin dut. Jo, ditidotan unikorniak, hau, Vale. Neu bakarrik nau. Lander, baten bat badau hemen orduen. Lander tope gaukot. ¿Dónde Lander? Benetan, ya está. Que no grabéis más, tío. Ya está, esan dizuet. ¿Qué haces empujándome? ¿Qué haces empujándome? Lander! No, benetan, ya está. Ya está. Asko sentitzet, ya está. Lander, kaixo, ez argureo. Ai, benetan. Ez. Benetan, utzi. ¿Zara nirekidea? Benetan, ya está, o sea, Benetan, ya está, ez... Jun nahi diet, esan dizuet, atzotik antaramat... Ez, benetan esan dizuta. Ez ez batean, ez dauen moduen. Zorri, lehua, que no. Lander, zara nire kopia? Nahi horren kopia ze jaz nagon konkurtsatzen hemen. Zelango ez ez, nire bakarrik itzikustazu? Pues nigo naizen basala. Karo, nigo naz ni bakarrik lehua guztien, me bai, Nigaz egin berko dozu berba, nina zurekira behintze eta salpen bate monga berko estazu. Ez, benetan, eskertze dizuten plan hemen egotia, baina nik hemendikan jun nahi dut, jazta, benetan esate dizut. Zara nirekidea eta zoazen nina bakarrik berriro. Oinaino etorri zara demostra apurtzu etxe hau barlio, zule? Osa, ez dut titiko nik eta itxiko zuzu, ni 40 urteko emakumea ez dut titxiko hau. Eta zu bai? Ez zara kapasa hemen egoteko? Jazta, no, benetan, osa, ez que... Ez que zara nirekidea nik uste hotzen zauzumen bakarrik eta nina bakarrik. Jazta, nik atzotikan esan dut nahi nula jun. Jazta. Ez da zu ezagututa eta gero en plan nahi de junez. Atzotikan, orduan, hau atzotikan dator. Asko sentitzet, jazta. Eta horretan etorri nazu, usteko hemen bakarrik niri. Pues vaya. Triste. Oso triste, baina bueno. Eta etxeagoaz, pozik, eta jazten ez nahi bera sentitza kulpable nire tristuraz, porque azkenen bakitan eman dula, ezin izan dula, eta listo. Baita errudun sentitzen ez, eta berak nahi ez. Bai. Gehiago jarraitu nahi, eta ezin. Baina, bueno. Eta joan edo zioan, ure tope oso ure oso zer, ure alda uemetik. Hor justo kaktu zaude legun. Bai, hor, ikusten oso zer bai. Bai, hor hau tapa bat eta ure arte zuen. Bale, mila esker. Iritzinaz, eta nire bikotea uste dutena pertsona dana, badoala hasi da esaten, dagoela, nahi dagoela joan, bai ala bai, ez dotzela arduren ni, ez dotzela arduren zebe, eta apurbet txokantea be bai. Oko bajon. Oko pintxo bat. Eta beste bat. Venga, Lander, etorri zataz nire zaputxu beten. Ja, nire zaputxu beten. Ba, ez bukartu nire hemen, zareaz? Ez que joango naz beragan, ez que ez dakiz zer egin. Dino, ez dakiz zer egin. Joan zu ganado, ez? Agin duk ustazu la mierda. Bale, ba niri lagundu orduen, apurtxu beten. Eta niko hain dagoen plan epitikan abertzen ateatzen. Ba, hori lortu nahi badosun ikusten, igual borde izatea ez da, izango gauzarik onena, igual... A ver, ez da borde izatea, zuk ez dizuen nua. Ja, bai. Ya está, o sea, ya pasatu dira de la raya, ya está, ¿sabes? Ja. Jo, baina aventura batera etorri zea. Pues ya está. Danon egin duzulo hemen, arean? Kaixo, Lander, non egin duzulo hemen, Benetan, arean? ya está, conmigo ya está, benetan, o sea, ya, es egitu, ya está. Vale. Bukatu da. Vale, ok. Haizo jarraitzuko, beragaz. No sé, berba, así que ez da gure agolbi hau, ez? Ai da, nire izena presestatzen esan. Joango las nire presentazioa egiten, pobre. Claro. Ikusi dut horri bere, maletan ikusi dut behar, eta, claro, jo da porretxo que se bera dakin nire izena. Claro. Igual ez da Lander. Lander, bai, zara? Vale, ikusi dut horri, claro. Bai, nik ez dut ezkan nire izena, be. Nina Tela piseur harina, tío. La presioen sartzen. Hostia. Zadotxat, lasatxeko apurbet, itxaroteko momentua, tío, ipintxie galtxerdizek aunque sea, tío. Ziontera piseu hau, tío.
Hone zitsi izan. Ba, ez da, aki, lotxo, da lotxo. Esan txutolan, ez. Pentsau lehenengo, pentsau eta... Pentsau ez, esan dutxut zelan nahi. Bi holan atrabesita, da soka, pase bidiozu danetat. Coño, establiena da, ez dozu zipina lau holakon bloke bat, da olatu honekaz arantxa joan, tu. Ezin dozu. A ber, Inge, ni dino dana... Katamaran bat nola da? Katamaran bat da. Recto, eta gainan. Ura ikutu gabe, estruktura. Eta zelan da katamaran bat? Hau, orduan jartzen dugu. Eta hau gura ikutu gabe. Berdina gaude esaten. Ez, zuk esaten duzu hori gainean, eta nik esaten dut hauek azpian. Egingo dugu, zu nahi duzuna. Ez. No, hombre, ya. Vamos, hasta la polla, venga. Ni nago hasta la polla erratxeagatik. Ni ez du nahi erratu gehiago. Orduan, nire deia ez dute egingo. Ez, baina ni ez daki. Ni esaten dudana da apurtu bar dugula ura, ez frenatu. Hori deia ona da, hori esaten moduzu ondo. Ez hori da esaten dudana. Ba, ez zara ondo azaldu. Vale. Inge. Txiko, de verdad. Venga. Vale. Txika. Ez badu ondo ulertu. Zu hau gainean, eta ni hau azpian, ez dut ulertu. Baina zen bat. Eta bat. Bat. Haien modura. Bat, horizontalki, osea, recto. Oie, Mikel, eurek bezala. Jarri dute bat bakarrik. Eta zer esaten du? Baina nola ikusten duzu? Orduan, hau giratu behar da. Eske, nola ikusten duzu? Nola giratu, Mikel? A ber, etorri. Lasai. Azaldu makiekin, ez. Ikusi alduzu eurena? Bai. Listo, nahi duzu berdina? Berdina, esaten du ni. Ez zaude azaltzen ondo, tia. Ez da hasieratik esaten nengoena, ke kopiaturik kopiatu. Horrela egon da, eta nik esan dut, hau ez da hobeto azpian. Vale, baina ez dugu jarriko, hauek luzeak, horrela horizontalki, jarriko ditugu horrela. A ber, ez gara bertu, no? Osa, jarri behar ditugola, estuago. Como estuago, Mike? A ber, ikusi mesez ondokoa. Bueno, venga, nola jarri nahi dugu? Pues horrela. Eta bera, ba. Zate jarrera, Inge pentsatu dena eta gero marroia zietu zuretzako. Ni nau pentsaten. Erratuta, agian bai. Baina Inge pentsatu dena ez. Orduan ez esan hori. Tia, Inge. Zuzerako eskalofrioak, tu. A ber, oitzen dugu. Ez que nago gorri gabe, ez dakit. Bai, irabaztea eta orain hau eta sukuak eta eramatea horra eta... Ez dakit. Txartu ban hauen, pues etxera joan bikonaz, baina ez nazaziko hau itzen, txartu egon da. Kesatxe azkenean, da denbora galtzea edo, ez dakit, edo mala hostia ipintzea. Hombre, animo gukin ez bazaude, horta etorri gea, ez? Nik bai guztien dutela nire dikote dela. Eta gane egin dozue, klaba, zar nazni, hogei urte ditziago, bazo. Eta mutila. Aia, nazni. Eta maskaria, ez dagoela en plan, zeo zer jateko ni una latita de nada. Zenbete bazu ilan barik ez ere. Eta iritsi nahi zenetik honea. Bueno, bargalduko zara. Bargaldu, bai. Nork izan dut zuen entorteko hola. Hau da zutako. Serio. Zelako lagunetiko zuzen. Gure totortea norbait. Ja marabil nime bai agobietan. Baina espero dut jendea tortea, ez agobietako hainbestez, hemen bestera denbora ez da patxetan eta agobietuko gara. Bion artean ja agobietuko gara, bat saltuko da bat buklean eta bestea lagunduko sartzean, eta ez gara urtengo hortik. Abandone bengo dut, ezin dut gehiago. Ezin dut, eske nire osasuna honen aurrien dago. Ilusioan neukan, baina ezin dut jarraitu. Ni monaldot askoz gehiago, baina en esta situación. Ulertu aldozue osasune programa baten baino aurretik da bela. Eta ez nazi piniko arriskuen. Ez dakitia ondo dagoen edo ez, Mando hueltas eta ez dakigu ia nola joan oraindik. Espero berdintzen astea. Ondo ateratzen bada, 3-0, berdin zain. Ez dakigu zein izango dan... Edoa. Datururu, baina... Bat bi 3 aukera dauz. Erdira joango ga eta palmera bat ikuste egunean, erabakiko gupera jotia.
topauko dugu. Ez dela bertako karamarruei galdetuko dutxegu edo kaioei edo baten bat. Bai. Informazio asko mongo dozku horrek, fijo. Ni bakit kapasa nazela, etxeko gehiago, eta aguanteteko buruz fizikoz dana. Ni nau fresko, nau fresko. Irabazteko ikusten gara. Ni irabazteko ikusten gara, baina bueno. Ja esan gendu natxo, si ikusi gendu nien panoramie, esan gendu irabaziko gu. Ya, por culo, porque podíamos ganar perfectamente, pero... Ya, burua altxatuta, eta ya está, o sea, Eta gu zurrenaz, que raros esto. Bate bat intzarenean, en serio? Zuk uste? Osa, hau txau zer motikako, zau zer. Zuk uste? Zuk uste oso hau en serio dela netazkoa? Nik uste dut hemen zau zer egin behar dela, Zefe daukazu, ezta? Baina, vas para en plan igual palito aquí en Kendu. A ver si te vas a encontrar algo que no quieres. Honegas. Es horrible, la verdad es que... Vaya, ¿en serio, tío? Ah, ¿de persona? Es un vuelta. Ahí, mira, trucado. Bai. Eta korrondak area eman ditu, Ezakit? Handik anatea dira eta ya. Ezakit, area, uste fumar dut. Bai, pero... Zaila, Gogor, Ez daude, Garrido eta Mos, igual ez dut egin behar. Geratzen zari, irabaztera, Irabazi, Ja, a ver. Aldeu gehiago, indar pioa de goguz, gogo handizek, buru gogorra de cojones, baina ezin az jarraitu bolan, osea, ezin doz, ezin dotez doble hankak ondin, osea, demostratu dugu, que balizo dugula, Zertara zabitzen du. Ai, Ez di izango zurrak bezala. Melon? Ez dakit, hau behitu zabaldu holan. Zuk uste ze... Hau aldara jar. Bai, nik uste baiet. No? Ez? Ez utzi en plan hauan, saure bat malísimo. Bai. Haikogu teoria bat. Dekogu teoria ze jokua zan binaka. Eta gu joan gitzezan kastinera banaka. Orduen gauz, como zigortute banaka etorri garelako, honako irla kaka honetan, porque ez dago ez hemen egiteko bakarri dago ure, ez deko gutzurik, ez deko ez egiteko orduen. Pentsau dugu, ze hau da tipo lekutzarra, eta handik, besteak dauzela, beste irla batean handia, dauzela kokoak, dauzela egiten jokuek eta holan, eta hortik txarto doana, edo galtzean dauena, toriko dela ona, pobre, mira, ez dira bera, karri. Hori jaten dabe, bai, Pobre! No, mesedez, kendu, Kendu. Ez dut egingo, zer, zaila, itxiko. Minen, Doni, etorri hona! Zelan bikote, zelan zase? Ondo, ja, tristura pixka eta asimilatuta. Bai, hola goza zer. Hendik gelditzen da erantza hori, eta nik uste geldituko dela luzerako, baina, gutxienez, beste modu bat, pixka. Bai, ja negarra... Zelan lagunak urruntzen ikusitxe? Gogor, bai.
Bai, gogorra gainera hori, baltxetan eta, Baltxa egitea, piratekin eta askotan... Ilusia itezego. Bai, egiten jo, guai egongo zan, balsan bat, irla batetik bestera. Eta ze izan da gogorrena zuentzako, bai. Ez da, nik uste asimilatzea bukatu dela. Kriston ilusioakin etorri ginean. Bueno, nik beti da nik eukin hori ilusioa. Ando nik kostautzita joan asimilatzea honea gentu zela, baina geho ja biok gauden. Oso atope eta... Hain berriz asimilatu beharra ja bukatu dela. Ez dugu denborarik izan ez da gozorik izateko. Abentura bera dastatzeko ere, ez? Bai. Bueno, zazpitik irla bat ezagutu dugu. Eta, bueno, pozik berez. Triste eta pozik, Itxatezue bestiak ja iritsi gala beste irlara, ala oain di itxasuan nengo gela. Itxasuan ikusita... Ez que kriston korrontea dago. Kriston korrontea, eta handikan aterata eta... Egia esan, gogor, Baten bat igual itxiko zen, baina asko zailtasunekin, Igual haitein bukatuko gu, Esan dizu eulera hasieran, Kaio Muerto zerbaitatik dala izena hori ez, eta esan naizula, bikote kanporatu bat zegoela, eta, zuek izan zeate gaurkoan, ez? Aurreneko eguna, aurreneko proba. Baina, holakotan, sorpresa asko izaten dira, ez ini? Bai, holanda bai. Eta gaurko honetan esan bitzu hau, dakauela sorpresa baten barrun, bikote kaleratu izamarrenin, dakazu eukeri, depixon arti pentsa, bat etxera juteko, baina besti berton gelditzeko. Zer da bertan? Berton. Naufraga abenturan jarraitzeko. Aukera. Abenturan jarraitu. Batek, abenturan jarraitzeko aukeriko grau, nik uste gauza posgarri da zuentzako, da pentsa zeuen artin. Dios mío. Ni hasi nahi zeratzen ja. Ez dakigu ezebez, ez dakigu nauze besteok, ez dakigu janaririk, nau bakarrik. Ez dakigu ezebe egiteko ezebez. Emon zeu zer. Juningea zeo zer behiratzea lortzea eta ez egon ezerrez. Badakizute eta nik esan nun ez nuela jaten arraina eta urreko ezerrez. Orduan, jazta esan dut ez dut jaten, orduan, ze hartuko dut hemendikan. Etxera joan nahi dut bigarren eguna, ja hemen, que me estáis reteniendo. Egoten dozte bildurra, eta bera badoan ni guai jango naz beragaz, Hemen honaz badotorri nor gehiago, Zuk badakizu nogaz atzedien beretan, eta bera nordan bebai. Ikusi osue gure kurrikulume, gure historiala, eta nortzukaren. Jo no es que me rinda, Zer nire bizitzitzen da gatza. Baina, es que esto no va conmigo, es que ez dakit, zer ikusi osuen, no entiendo nada. Ez eta guztetan area, playa, inoz ez nazki baten playara. Emoten dozten bildurre, itxasua, hori pasatu dut, ja, vale, ya está. Ez dakit igerien ondo. Hostia, hemen dau bero pilo bat, narzanti bero, ez dakit. Ya está. Zuek nahi zutemen bigarren egune egotia, vale, pues ya está, pues bigarren egune. Hirugarrena, laugarrena, vale, momentu baten hemen ikanateako naiz. Eta ikusiko da bezi pasatzen. Negarrituko gogo eta guztia gatzerri. Elito, aprovechatu. Bai. Garrik itzuliko za. Itzuliko naiz, esai. Ez duzu aukerarik izan ez egin. Aprovechatu. Ni me acuerdo subido. Ez da hori egigo, ez da... Bi paso guretan egin. Aprovechatu. Ez onden gozula. Itzuliko za, garrik. Animo. Maite zaitut epitxi. Asko. Azkarin dezue buelta, azkarrera bakizue. Nahiko argi zegoen. Eta zein izan da zuen erabakia, bikote? Zurinek aprobetxatuko du aukera. Nik egia esan, nik nire aukera aprobetxaten saiatu naiz, nahiko gaizki egin dut. Eta Zurinek ez du izan aukerari, bera daukan barruan dut guzteko.
asko dela. Eta ziur nago oso ondo egingo dula, aukera, ez du aukeraik izan orain ikan. Eta zurinen, neharre zaude, oso momentu emozionantia, sensiblia da. Bai. Erabakia igual zaila izan da, ez? Baita ez, oza, nik kriston gogo nezkan. Kriston pena, bueno, lehen ikusi ez zuen. Bai pena matit bera gabe jarraitzea, orduan ba... Berriz pozik eta triste. Baina, bueno, gogoz, Aukera derra ez da, berriz, eskerrak, eskerrik asko, bai. Bai, eskertzen dut pila bat. Hori amaitasuna ez da, Eskerrik asko. Eta seguro ondo ingo dula. Bueno, ikusi. Nere gaztreak enduta. Gaur pasaeten gauakin, ikusiko dugu, baina, bueno. Bueno, leheno esan deu, bikote batzuk akaso puskatu ingo jala, ez, abentura hontan. Baina, emozio mateu beste bat, bastante sendotuko dela, ez? Bai, segura. Bereatik, saiauko nahiz aurrera egiten, biongatik, ez da. Andoni, tatu daik ez duzuki, argi ukizu, bai, bera. Bai. Egin duan ridikoaren ostean ez nu merezi, nik beste aukera bat. Merezi duena bera da, ez du aukerarik izan ez egiteko. Eta nengoan kalera joatea, nahiko injustua eruditzen zait. Nik uste, badaukala barruan asko demostratzeko, eta demostratuko dula, oso argi gainera. Bueno, Zurine, abentura hontan jarraitzezu, aprobetxatu lehenengo minututik azkenean zauden azkenean bintzat, gogoratu Andoni eta ondo, erabaki hontaz, zaila izango da, noski, bikote bestela etorri zate, banatintzeate hemen, baina, gogoan egiko zulan ikuste, eta guzteu garbi izango dela. Seguro. Oso pozik, eskerrik asko. Bueno, Andoni, zuk zeure gauzak batu, ganatxukun, etxerako bide hartu bikozu, eta Zurine, ongitorri berriz eta hemen jarraitzen dugu. Berriro, bai, que guai. Eskerrik asko. Venga, sorte hon. Galtzaileak beste galtzaileak igual, ez? Hau da, la cakamierda, nire isla. Galtzaileak datoz, ez dago jende gehiagorik, hor. Ez dauz asko. Horro ez dauz bikoteak. Ez? Etortzen dana en plan buruditikaren non begotia hemen egotu. Ez que ya reitzen nahi, por no morir. Mote bat daukata da, el romantiko. Dutxa bat falta zaigu, eskatu da edek, Dani Andoni. Aixo. Eso nahi duzula. Koña. Ni pala. Un paquete, ya está, no hay más. Baita errun sentitzen naiz. Ez eta berak nahi ez. Vamos, Maitia!
daude baltzetan. Osea, benetan, no, ez que benetan. Guk hor flotatzen esto erdian, behaiek, ala. Bartzetan. Flotatzen guri. Ja, Amar bat pertsona edo. Amabi. Binaka datoz danak, ez? Edo bat ematen banaka, a ver? Uste binaka datoz la guztia. Amabi, samar da. A ver, bonita, markatu. A ver, 2, 4, 6, 8... Ah, vale, eso es... Ay, joder, qué susto. Ay, mi pedo. Nari nolea, en serio. Gitarrengo etorri arte. Zerbreitatu zuen oin janda, oza, ez super relajante, datoz binaka... Gaur jajun dezaket, ezta? Jajun dezaket, ez? Ja guztiak etorriko dira honea jajun dezaket, ezta? Eta beha badoa, ni txerin nuen. Ni bano? Azkenien! Kaixo. Kaixo. Kostauta iritsi gea, Bai. Gu etorri gara... Igeri. Bai, hosti. Te lo juro. Esari barriak? Bai. Bueno, barriak segizu. Ongi etorri. Ongi etorri infernura. Bizkotik zaude? Bai. Ez, bueno, gara biko bakarka etorri gea. Baina zer indoz Gu pareja gu lehenguzu gea, isla bat egon gea, eta barka bat montadeu. Bai, lehen erronki indeu berdia. Bai, Erronka bat indeu, ikote bat ja kaleatu inda. Bai, en serio? Hori izan digua. Gero Iguelan gertite. Vale, oza, que ukidu zuen lana, eta gu hemen kejetan. Ai, ba, sentitzen la supertzazo, Hau montadeu, eta islatik gonea. En serio? Zer bakarri? Oso, ondo. Bai. Vale, oza, que claro, ongi torri infernura, vale. Hori ulertzezu, eta infernua ze ba. Ai, da, pobre. Socorro! Socorro! Ze etxetxeo da zurien? Eta etxetxeo. Zea, zuk ez tezu etxetxeo egin. Zer egin ez dago zer? Han enborrak nik ikusi. Partaide berri ba? Ez da gara bikote barriak. Bai, bikote barriak, gutxako txuek usaria barriak. Ja, zer da matxo, hemen egun osoa pasatu duzue? Ez berar gau eta dana pasatu da. Ni torri naz gargo izean. Torri zara gau? Bai. Hostia. Bueno, eta zure izena? Ez dugu ekin ez ebez. Izena? Holan, Iargi. Mikel. Egon gara, Eta zu Lander? Bai. Mikel. Ai, banau posik, jende etorri dan, banau posik. Segonaz ja, bueno, ez dau supertzartor, ez dau triste. Ez non dau jendean, non dau pensi partaideak. Bai, nago beto. Egin dago hemen lo, gau. Zatiozek ere bakarka. Bai, nire bai, eta... Bai, bai. No, elkarrekin patu gara, bino... Arriba zen ez dugu, nongo? Hori, esan da binge. Zegoela ondo eta... Garrio, da. Gezurra. Baina irabazi inbalima ebe hor dira. Nola? Fuera? Kalea? Hori, esan da binge. Osa, bi jun indiaga, ja. Bi proban galdu dute eta joan dira. Bi probatan galdu egin dauri. Ez bati. Osa, bikote batek vale. frogan galdu da eta orduan joan inda. Badirudi irabazi dutenak bebai joan dizela. Pasatzea, mutilak? Erretan abela, eta desidutut, abandonatzi aventura. Baina hori ez da itzakia, usteko, zu jarri esakeziutu aia gainetik ere, Garrido? Baina, ja, txarto egon naz lehen hor marieuta. Krema ukiukizue, kremarik ez izan, erreta zauze, baina krema bakazu ezuen. Ez da krema kontue. Aitzaki bat... Ez da itzakia. Aitzaki bat izan alda krema horrena, kremi badata. Uste dut ez dela itzakia, ze utzi... Nei egoera honek, benetan, aitzaki hau gehiago lotza emateit, porque baltzan gatikan, leheno esan dezue, bale, nola eramango deu ontzia, edarian ontzia. Ostra, ba, hoi zuen moldatu erko zue, baltza ikuste zuen, baltza ez balin bada, harina gila balin bada, eamango ingo izue, pare bat trago, eta toma. Baina ez esan eskuza dela, kremarena, ze krema
tio, gutxi dugu hor. Baina zer detorri zeaz, more, itzala eukiezue zuek eraikiezuena, irabazi egin dezue gaina, hidratatzeko denboa daukatzu eta bain beste irla batea zindu azten, tio. Eta nik uste zuek, berez, barra bila bali mazkazue, eukin berko zen dituela, eukiezuen bezala proba horiteko, porque oso ondo indezue, baina eski aitzaki bezala jartzia hau, ez? Beste bigotik puntu eta egoera barrenin egon di. Zurin eta Andoni jakin deia kanporatuk izan dile eta zuek geura kanporatuk izan da, gero esate zue ez duzuela jarraitzuko. Hau da jolas bat, ez? Irabazi dugu, eta ondo zigoa, ondo... Irabazi duzue, abenturako lehengoko joko hori. Negan hemen esase garaie. Ja, baina ez esan gure kulpagati beste pertsona bat. Zeuen kulpi haitzi zuzue, eta nahiko lotzagarriz, Beraiek, ez dute. Ez. Hombre, no. A ver... ¡Abu el desespero! ¡Ay, mamá! ¡Buah! ¡Se pozik! Ean daiteke, ezta? Niria ba. Buah. Buah. Jo, hau irabazi dute Garrido eta Amore kriston proba eginez. Ez dakit, igual... Hemen irabazten dana hemen gelditzen da dolako zerbait, eta ezin izan dute eraman, o... Ez dakit. O Garrido eta Amore hemen daude, eta ezkutatu dauzkazu hortik. Zetu lehertzen ze bautzu duten. Egora hontan, eo zer, ondo. Baina hau esan genuen, More, esan zitaizuen biziraupen abentura bat zela. Eta hau tartian daun ezagarritako bada. Era esaten, kiskalduta erreko zeatela eta hilagatuko zatela hemen. Hori ez da bestare beste puntu bat. Aukera badala, gaizki pasatzia beruan gatikan, bai. Eta saiature zitia baltsaiten, saiature ez? Saiatu bez, bentsat esateko baltzin dut, aukera bat emotzau eta urten egin dugu eta. Beste guzti. Zuna zelan egona zen, ja, zinaz mari uten, da, esan dut, segatxik egin dugu baltza bat, eta joan horra erdize, que me den un txungo ahi. Baina zuk honea torri aurretikan, aurretikatu gertau bali mazaizu, zuk honea torri aurretik esate zaizunean biziraupen programa badala, zuk aukeretan jarri merdezu, hau aguantatu dezaket, eta ezin bali madezu etze puntatzen. Badakitzaila dela, porque emozionatu itezea, esatezu, banik balio dut, eta balioko ezu, ze gaur proba oso ondo junda. Iruditzen zait, oaintxe, gaina ez jartzia ez da baltxan aiten, lotxagarria da, jo, oain etxea esatia, errespetu falta bada oain etxea jutia erabakitzia, jo, Zer egiten dut, hartzen dut hemen barruan, hemen goizan, eta jaten naiz berak. Ez, lagun morun, hain lagun minek, Benji da, Oliver da, kontu horre guztiek, hemen ikusi bizien, hartu zeu kargo, horretan hartu zeu kargo. Bai, zudera zure iritzia, ez dizute zer izan. Bai, du da bai, nire iritzi zure kontra izango dana, baina eske hori ikusiko zuzupe. Hemendik alde etxezu momentu, zeia kaleratuk izango zase, neu beste pentsako zu eta lurrek esaten daben guzti xasado izango zase. Aitzaki bata, kremana ondiegan da geixa. Segatxi bagoaz. Zeuek ezazuelako baltzak ez duzuen. Baina segatxik ez duten. Esan dutxut, ez duten balzie, ez juteko horrar dire 3 ordu remetan, que me den un txungazo hor. Baina hori da orduan zuen azken hitza, nik uste bastanteko penagarria geatu ala egoera, behintzat olako saio batea apuntatu erro alima ezue, ondo behiratzeko ze egoera eman daitezken. Bai. Ze egoeran sartzen dituzuen, bai. A ber, baina zuek apuntatu zeate biziraupen saio batera. Ez pentsatu resort batean egongo zinatela kaipirinak edaten. Zu niri egin berba hemen egin dozunaz. Eta hemen egin dozunaz, gaurko irakurketa honekin, zuk ez dakazu nundik, entzun, ez dakazu nundik agarrabe ez dakazu, hemen bison arteko gauza bata, bisok zase kaleratuk, zeuen aukeraz. Eztako, ego miska nahiko ridikuloa Garridok esaten damena, eta zuraldetik ikusten dut, laguntasun falta hori, baltza etxeko aukiruk izue, eta ez duzuen baltzari. Bueno, listo, guk uste jain deula inberrekoa, zueke bai, emateunez, hemen bukatzea dana, eta guazen. Berekazu dena gati. Ui, sorpresia, ez? Ja. Irabazi, baina ze arrazoi onda, zarratzeko. Bueno, igual eta Mikel bere ondoan egon dizenak jakin dugu dute azkenean bikoterik potentena zan, así que, bueno. A priori, bai. Bai, orduan nintzako, bueno, behintzat, hobeto. Osea, pena bat, baina beraien kabuz joan badia, hobeto. Baina morek etziak nahiko, ez? Ja. Morek, boa.
irabazi indebe eta gustoa zeuden ba, ez? O, ala matezu behintzat? Ni uste zuten espero gehiago egitea. Gaur. Osa, eta hori... Jo, baina atzo zeuden esaten benga jokoak dela. Gaizki badago zer egiten dut, hartzen dut, eta sartzen dut kanoa edo egiten dugun txalupa barruan. Arrabiak dekoguz ni dekotez aventurarako pilo bat gogo. Eta indar eta burua. Mendik ez nau txartu. Ba, igual hemen bakarri bat nintxateke, ba, igual jarraitzen dut. Nor daki. Atzo pasan nintzen, osea, negarrez. Bai. Eta jeuz, negarrez joan. Dipente, da, karo, azkenin jendik indo bakarriken ez konparatu, Ez. Aguanta hartu, guain gurekin zaudele, lehantik ustuzu, Aina tipo haitz mahu denak. Ustuzu, osea, pasatu hartu superami. Atzo egiten, patu ginen denakola solasin ez dakizte, kontatu ginen txiste, kontatu zituzten txiste batzuk, dantzatzen nahi ginen pixkoat, bai ez, pasatu hartu longi, egitan. Ez, benetan, osea, ja, ez baina, ez, ja... Bai ez, kisi. Ikuskazu. Momentuz ondo. Abesan, konpontzen garen. Impresio nahiko preparaute fizikamente dauzela danok. Oso mentalizaute eta oso preparaute ikusten dute. Dani ez. Joder, es que ya berandu da. Jendeak pila protegitzeu, ze gogorra, oza, ez dauzkazu loak, orduan nolabait sartuko naiz eta geldi egon. Mugitu gabe. Hauek jarri genuen Andoni eta biok, así que ilusian egiten dit, hemen eukitzea beregatik. Haixe, kojin modura guaingoz, fizikot gero. Eta honun jartzea, bertan. Ai, behar den. Etxarriko. Zuke indozu hori? Gaur, beratan ibaien du. Oso, ondo, joder. Bai. Bai. Ja, ez da mutain tarto, Gure txabola, da obrena, oza, ez da, dau kristo naizea hemen, sartzean zara eta da pez, oza, dau bero eta guztiz, oza, guai, increíble. Gure txabola, eta heldu direnean, ez danak, tipo, hori egin duzue, tipo, ez kuatro pajas zain, no gusta? Sí, pues, bai. Gauzak behar ditut, ja, sekadoria, oso garrantzitsu. Erabiltzen duzu? Ni pez, ni ez. Ni bai, tupeara mamen. Bai? Osa, ez daki. Nire tabakoa eta jana, jazta. Paradisu hau niretzako ez da. Benetan, osea, nik salogea jun, nire dendak, nire kaliak, eta hori da niretzako paraisua. Jazta, nire piztina eta jazta. Nire portaventurara jun, pixka txillatzea. Horkago pixka kobritu eta aida guain lagundu behar diot pixkot. Ausentatu nintzela. Bat minuto, bueno, paratu ditzu gehizio. Eta guain ez laguntzen eta dena tapatu ze, karo. Zulok. Andoni saiau da hartzun guztia eta gehiago, oza, nik ezagutze dut eta gaina behataz gustatzen ez zaidan gauza orokorrena da edo normalen zerbait ikuste gauza ez zaila atatzen normalen toaia botatzen dula eta gaur para nada, sarritu nau pila bat eta nago superrarro behataz egia esan. Eta bain hemen bakarrik, orduan nahiko laxien egun guztia. Janek, kautana. Egun oso euskiran. Aparte, hau hemen izango ez. Lehen guzu ez zaita ipate laguntzen. Eta gauen kegate bat zait, kusiko. Zuriatik gai naiz. Utsi dezabatzen. Ez dut ja pixkat. Espero dugu be uririk ez egitea. Hoi da. Ditugun odeiekin ez dakigu. Baina, bueno, badirudi arantza doazela, así que... Datorren ekaitz hori, tremendoa da. Ui. Ederra, bai. Tximistak eta guzti. Bitu, tximistak eta abiz. Eta gero, urize inozkero lo que sea, mobiduko hola. Bintzat, sosa rekubriduko zu. Joain gotara, saiatzera bintzat, atzokoa rekuperatzeten. Ize pixka txartzen da iskina horretatik, hasik ez dakendik. Bai, komodo, bai. Eta itzerik ez dauen bera, osake... Oso ondo, egia esan. Guztitzatu. Más? No. Espera, sí. Pero luego se me sale por ya está. Bai, ze etorria ja jendea eta berare bai gaitatuko da nik. Bai, ez dozte itziko niri bakarrik, ze zu basoaz niri joan behar naz, egada bikotea. Igual ez. Nik uste baietz.
Eta bai ez bada, zer egin duzu. Joan, igualmente, eta niri jodigu. Ez, baina nik irnadora ematen plan esaten joango naizela, zu ezagutu baino lehen, Ja, baina oin bai, ja ezagutzen nauzu, jazta. Ja, bueno. Bueno, ba, biok, garetu movimentuz geratuko gala, biok bierre ez dakigu zepatzetan da. Mandatu Vale. berri da. Eska, kematu geha. Bai. Eta, bueno, gero nik handiagoa ditu bala. Bani nau superposi, niri bekotearekin egin dauka baina perfektu bet. Egin dauka baina perfektu, berak egin daudana, Ez, ekipua oso. Geratuko da nire bikotea. Ez que dagoela txartu. Ez da txikarak eta kalambriak. Ez nago tere ondo. Bai, eta ez nago, nik uste dut abentura jotela da bai. Ez dakit. Ingo bet. Enegatik, behaien andonigatik. Ez. Nire uste mesai bat dekola. Bai. Siendo nau, baina, ez da egite, bare utenaz, belarreko bilen dia dekot. Ya está, baina, baita, zuk esan ez baitaren nahi zula juntu. Bai. Ez dudana da, geratuko, hor, ni bakarrikan, como que nik naiz bakarrikan. Nik ezago lehenengo eta bine, Igual pasas ahí aventuraren gogortasuna da, igual. Gure okute bat, amigote bat.